Egun on guztioi. Jo naiz Harremanak Hezkuntza Elkarteko hezitzailea. Gaur pixkat hitz egin nahi dizuegu jaso berri dugun albiste baten inguruan. Egoera latz honek ia astero, ia egunero, notizi, berri eta albiste ugari sortzen dizkigu, ezta? Eta ia denak edo dira ezkorrak, dira latzak eta etorkizunari begira ere ez gaituzte oso modurik egokienean uzten. Baina, aste honetan jaso berri dugu ikasturtea amaitutzat emango dela, ia kasurik gehienetan. Salbuespenak egongo direla esan zaigu, DBH lau edo batxiller bikoak ikasgeletara bueltatu daitezkeela. Baina, pentsatu behar dugu, berauek aurkituko duten egoera ere ez dela oso ohikoena izango, ezta? Guztien aurrean, Harremanetik proposamen bat egitera gatoz. Ze ikusten dugulako, hilabete hauetako konfinamentu egoera hau latza izaten ari dela guztiontzako, baina batez ere haurtxo, nerabe eta gazteentzat. Ikasleak direnentzat alegia. Ze hauek ohituta daude bere egunerokotasunean bere adineko pertsona askorekin bizitzea. Eta hau errotik moztu zaie, ezta? Eta gainera, esan zaie, aurtengo ikasturtea ere bertan behera geratuko dela. Guzti honei aurre egiteko ezinbestekotzat jotzen dugu ikasle hauek dituzten bizipen, emozio eta sentipen hauek nolabait biltzea eta jasotzea. Ze honela, aurrera begira, ikasturte berriari begira, indartuta aterako direla uste baitugu. Egiteko hau, gizarte honetako arlo ezberdinena izango da, ezta? Baina batez ere, irakasle, hezitzaile, gurasoena izango da. Honela, aipatu duan bezala, uste dugu, etorkizunari begira, indartuta aterako direla ikasle hauek. Horretarako, animatzen zaituztegu, etxeko lanak eta honetaz gain, beraien bizipenak jaso ahal izatea. Bizipenak, nola sentitzen diren, ze emozio dituzten, eta guzti hau. Hau egin ezkero, esan dudan bezala, Harremanetik konbentzituta gaude, etorriko diren egoera. Eta datorren ikasturte berriari begira, ikasle guzti hauek indartuta aterako direla. Besterik gabe, mila esker eta utzi goiari asteok.